bai komeni zaigu begiratzea, hain zuzen, nola dagoen egoera Britania handian eta Irlandan. Xumeanetik hasita, Eskoziako gaelikoa kontuan hartzen baldin badugu, nik beti izan dut impresioa egon dela neurrion batean euskararen iparaldea, iparaldearen egoeran egualderik izan gabe. Beraz, oso hau. Bigarren kasu bat, interesgarriagoa, Irlandakoa. Hori hemen saritan erabilida jarraitu behar ez dena adibide bezala. Bueno, beti dago zer ikasi eta zer ikusi, haiek bazuten de eredu bat, beren galaian, uste dut neurion batean atzera egin zuten, bazituzten hizkuntza eskakizunak, uste dut han ere desentea egin dutela atzera, eta bazituzten geltocht, arnaskuneak, eta hor ere problema ugari. Zat askoz urbilago, bai jende kopuruz, eta bai betako hizkuntzaren iztunen izenet kopuruetan galeseko kasua da, hori da begiratu beharrekoa. Egiturak desberdinak dira, hizkuntza adibidez ez dago hemen bezala antolatuta, hogeita bi entitateren artean banatuta dago galez osoan okerrez banago. Baina egon daitezke hor hezkuntzan intereseko ekimenak. Adibidez, leku batean han ere etorkin kopuru handiak dituzte, eta hoientzat lekuren batean bada zituzten zentru bereziak, nolabait galesera hezkuntzan lehen urratsak emateko, aparteko barnetegi moduko zerbait. Eta oroar baldintzak soziologikoak gauza batzuetan oso antzekoak dira. Zona nekazari giroko galestun zona tradizionala, eta aldiz hiri handia, batez ere Cardiffko kasua, Cardiff praktikan Bilbo bat da. Joan dira ara galestunak bizitzera, baina berez populazio nagusia inglestuna da. Eta ala izan da, igual denbora luzeagoan hemen baino, Bilbon baino.